exigitzen dugu, eta hau da, hirugarren hausnarketa. Batetik, torturapean lortutako autoinkulpazioetan oinarritutako sententzia guztiak errebisa daitezen, eta behar balitz, bertan bera uz daitezen. Eta exigitzen dugu ere, egungo politika penitentziarioaren amaiera. Behin baino gehiagotan esan dugu, eta gaur ere, errepikatuko dugu. Bide horri adostu bat behar da, herri honetako eragile sozial, politiko eta instituzional guztien artean adostua. Bukatu behar direlako, batetik eta lehen bailen urrunketa. Bukatu behar dira ere, lehenengo gradua eta gainontzeko salbuespen neurri guztiak euskal presoei aplikatzen zaizkionak. Baina bukatu egin behar da ere, salbuespen legedia osoa. Zertarako eta legedia arruntaren bidez eta justizia transizionalean oinarritutako kriterioen bidez euskal preso politiko guztiak berandu baino lehen kalera ateratzeko. Askotan esan dugun bezala, ez dagoelako normalizazio politikorik, ez dago bake justu iraunkor eta oso bate eraikitzerik espetxeetan ehunka preso politiko diren artean edo atzerrian ehunka errefuxatu politiko diren artean.